Itzegi da zutaz, Vicente. Nitaz? Ze jakin nahi duzu? Egun normal batean, ze gustatzen zaizu egitea. Ez dakit. Euskitan etzatea. Basiko. Ez duzu zaletasunik? Urteak zeramatzan Kanarietan bizitzen. Erritmo motelekoa zara. Jarri jazu 200 urteko mutil puska batea, ritmo moteleko naizen. Vicente, baldago, jakin beharko genukeen beste ezer. Egunon! Egunon, Amaia. Guapa, Haserre zaude. Jarri hortxe, Vicente. Haserre egoteko eskubide osoa duzu. Dolu bat pasatzen ari zara. Zergatik arduratu behar izan zinen itaz. Banera eta zehalako. 25 urtetan harremanik gabe zure eta. Aita! Lagundu pixkat. Vicente, badago faltan botatzen duzun zerbait? Aita, egoitzan inork ezaki? Zertako? Zure izatearen parte garrantzitsu bada, ez? Zu sartu hontan. Aita gure bizitza hankaz gora jarri zenun. Beti gai honi buruz hitz egiteko beldurrez. Ni naukide kontraixoa, Animo, Vicente. Elea. Enaiz zurekin ondo portatu. Eman zan vuelta motel. Ez ba. Pitinia, eakusteko lotxa zara. Ixua hau gaur,